Estamos. Preguntas? Kaixo, Jose Luis, egun on. Epa, egun on. Bueno, ligako bigarren itzulia hasteko Deporren kontra, ze itxura hartzen diozu? A ber, ni pentsot ondo gauzela. A ber, lesioak hor dauz, eta oastenien partio bat jolastu genuen, eta, bueno, baina ni pentsot konpetitzeko gauzela, ja goguaz bigarren zatixe hasteko, bigarren buelti hasteko, eta, bueno, partidu garrantzitsu ez, azkenien, Depor ba, txarto hasi izan, baina ja astiro astiro hobetzen joen da, puntuketara dauz, eta gure mailako talde badalako be bai, ez? Bueno, pixka eta arantza kentzeko gogua, ez? Lehenengo partidua, liga hasierakoa, gauzak nola gertatu ziren da hori pixka bat, ahazteko moduko motivazioa. Bueno, a ber, galtzozunien, ba, beti urtetozu, ba, txarto, ez? Baina, bueno, azkenien, urtea ben partidue urten zan partidue, ni pentsot jolastu genuen le gehixe atarateko, bi galduen genuen, baina, bueno, hori, a ber, astute, ez, pentsamentua da, irabazti hori bai, baina ez bakar, ez, lehenengo partidua galduen genueleko, ez, irabazien bida, puntuke sumetako, eta azkenien hortik aurrera, bigarren buelti ona egiteko, ez, eta hasten baga ondo, hobeto. Bueno, puntuak batzea da azkenean importanteena, ez? Bai, holan da, ez, azkenien, 26 puntu dekoguz, 3 puntu dauz jokuen, 3 puntu gehiagoaz, ba, baitu, ba, seguru, leku gehiago dituko gule atzekaldeko jentiaz, eurekin bai, eta gero seguru danak atzekoek ez dabelako, irabaziko, baina badakigu oso partio gatxa izango dala, ez? Azkenien, a ber, fitxauen jabe, hobetzen joen die, segun pasau dan, ligie, gero eta hobetzen joen die, ondo konpetitzen, dauz, ontxe, ni pentsote, ba, azkenengo partiduek kanpuen be empata hoen jabiela, ni pentsot talde ona dala, ez? Eta euren pentsamentu ni pentso dala, ez da bakarrik libreti, ez? Beste gauza batzuk etje be bai. Bueno, Gaizka Garitano, gizon importantea da Eibarren, eta horrek ere aparteko xarma, aparteko enkantoa emango dio partiduai. Bai, holan da, ez? Azkenien gu gauz hemen, ba, eurek, igoa bielako, ez? Azkenien Gaizka bigarren ben mailan hartu eban taldie, eta igoa ben bigarren mailara, gero eta gero lehenengo mailara be bai, ez? Gero guk, ba, hor mantendu du gehiago, baina, claro, azkenien oso gatxa da igotzi lehenengo mailara. Azkenien igotzi beti da zaila. Baina lehenengo mailara geisha, ez? Berak gauzak onak gehiago esan hemen, eta nik pentsatzen dut, ba, hoxe, ba, jentiek gogoratzen dauzela horre gauzak, eta, bueno, eta edukiko dau, nik pentsatzen dut, ba, recibimiento ona, ez? Eta ze iritzi duzu zuk konkretamente Gaizkan lanari buruz, Deporren egiten dan, ari dan lanari buruz? Ba, bueno, ba, a ber, justo samar hasi ziren, arazoekin, kosta baitakien, partiduek irabaztie, puntuek etaratie, baina astiro, astiro lortu dau, ez? Ni pentsot aldaketa batzuk egin jauzela, ja ez da, aldatu jau, zelan jolasten dabien, ez? Orduen, ni pentsot oin segurtasun gehiagoaz jolasten dabiela, kostau eitak irabaztie be bai, baina eurei irabaztie be kostau egiten da, ez? Eta ni pentsot, gogortuen jabela taldie. Ederki, eskerrik asko, nire partetik. Comentabas que el Depor venía de menos a más. ¿Qué ha cambiado en el equipo gallego? Hombre, yo creo que ha cambiado un poco la forma de jugar, ¿no? Empezaron justitos de resultados e incluso igual a veces también de juego, y poco a poco han ido consolidando el grupo, ¿no? Ha hecho algún cambio, ¿no? Pues ya empezando desde portería, centro campo incluso también, ahora últimamente también en defensa ha cambiado algún jugador y se ve que el equipo está sólido, consolidado, no ganan bien fácil, Pero es muy difícil también ganarles a ellos, ¿no? Y cuando han ido por detrás en el marcador han sido capaces también de empatar los partidos, ¿no? Y yo creo que ahora mismo están a gusto viendo lo que hacen y lo que es que están sabiendo lo que tienen que hacer en cada momento. Es un rival además que se atraganta al Eibar en primera, no se ha conseguido ganarle. Pues todos estamos más cerca de ganarles. <laughs> Si llevamos mucho tiempo sin ganarles, estamos más cerca, ¿no? No sé si será mañana, pero bueno, espero que sí, sabiendo que es complicado y sabiendo que, bueno, los dos nos jugamos bastante, ¿no? El consolidarnos en la clasificación, la parte de arriba de la tabla, de la mitad para arriba, nosotros, y ellos poco a poco el ir saliendo de abajo, que lo están haciendo, y ir distanciándose un poco de la gente atrás, ¿no? Y la última, ¿cómo van los lesionados? ¿Cómo se espera alguna novedad? Si queréis os doy la convocatoria. Vale, sí. <laughs> ¿El 11 también? El 11 te lo imaginas. A ver, Joel y Markel están Ander Capa, Anaitz Arbilla, Mauro, Leyen, Alex Gálvez, Antonio Luna, Dani, Adrián, Cristian Rivera, Fran, Sarriegi, Pedro, Taka, Bebé, Rubén, Sergi y Nano. 19 creo que son. Tenemos la duda de Fran. No sé qué Depor esperas, decías que va a ser un partido muy complicado. ¿Qué Depor esperas desde los primeros minutos sin Ipurua? Armao. Con dos líneas por lo menos de cuatro con pocas fisuras. Creo que han cambiado un poco de ser un equipo que espera un poco más a ser un equipo que aprieta un poco más de lo que apretaba, yo creo que a principio de temporada. Quizás aquí hagan eso también. No sé si jugarán con dos arriba, José Luis y Andone, o pueden jugar con uno y un enganche entre medias, pero sobre todo un equipo que va a saber competir. Ya, vale. Eskerrik asko, gracias.